Kaixo, ni nahi naiz, eta bakizue. Gara hilatz hauetan, danak bezala etxaldetik ibili behar izan deu. Eta, bueno, aldan moguan bizikletan eta indar ariketa egiten egon gea. Eta hain, bakizue. E, Prekauzio, zateatzeko baimena dakau, eta, bueno, nik nire kasuan, hemen orion itxasua eta herri eukita, aldan moguan igeria nahi naiz, eta korrika eta biziketa ere, pixkanaka kalea ateatzen hasiko gea. Baina badakizue, beti ze distantzia manten duz, eta kontu zibili. Eta korrika egitea, oain etxetik atea aldeula eta guzti hori, honea etortzea gustatu zait. Itxasua ikusi gabe denboa desente gozelako, eta toki polita ditu zitelako.